Ni Oskar Alkorta arruti naiz, azpeitin bizi nau baina izarra zabalkua, eta haude giruaren parte hartzia, eta aurte meintza bukatzia lortze jan. Zait, elburua behazaina iristia, aldikten ondo hona pasata. Maria Ezpeleta Ibarria, Beasaingoa, eta bueno, ne helburue ba urte guztie pixka karreratan ibilita gero Mari Murumendi itea da eta ba hegoaldi permititu daiguta ber 6 ordutik jaistea lortzen da.